Izanik, azkenean lortu zuten akordioa biek aurkeztutako zuzenketa batean hizkuntza ereduen sistema jasotzen da orain arte ez bezala. Zuzenketak erregistratzeko eguna zen atzokoa EAJak eta PSEek 26 zuzenketa partziala aurkeztu dizkiote testuari. Euskal Herria Bilduk 156 eta Elkarrekin Podemos IUk osoko zuzenketa bat eta 54 partzial. PPek, Ciudadanosek eta Voxek ere osoko zuzenketa bana aurkeztu dute. Arratsaldeon guztioi, ordu biak pasata iritsi da gurean gaur albistegiari heltzeko unea, gaurkoan hezkuntza legea hizpide. Izan ere, goiz honetan Joki Mildarratzek Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburuak balorazioa egin du hezkuntza lege proiektuari eginiko zuzenketen inguruan. Besteak beste, egungo hizkuntza ereduei eustea adostu zuten EAJ eta PSE taldeek. Mildarratzen ustez ordea, horrek ez du urratzen hezkuntza hitzarmenean adostutakoa, aitzetik sailburuak azaldu duenez, zuzenketa horretan sartutako xedapen gehigarri baten bidez, alderdiek 2 urteko epea eman diote Jaurlaritzari behin legea onartuta, esparru eleaniztuna martxan jar dezan. Eredu linguistikoak ez dira helburu. Eredu linguistikoak dira baliabide bat helburu bat lortzeko, eta helburu hori da gaitasuna. Eta nik uste gaitasun hori dela bai B2 eta bai B1, baina tokatzen zaiguna, lehen aipatu eten bezala, edo tokatzen dana, eztabaida bat, eta hori da legebiltzarkidek egin beharrekoa. Prozesu honetan alderdi guzti edakite besteen mugen berri hezkuntza ituna Joki Mildarratz helburuaren lantaldearen EAJaren eta Euskal Herria Bilduren arteko sukaldelan handiarekin gauzatu zen, baina ikasturte politiko honen hasieran Iñigo Urkullu lehendakariak zehaztu zuen proiektua aurrera aterako zela bere gobernuaren gehiengo osoarekin eta ondoren norbaitek adostasunarekin bat egin nahi bazuen ongi etorria zela. Zaila da ulertzea nola bateratu daitezkeen ereduak eta ikaskuntza hizkuntza guztien komunikazio izaera, EAJak eta PSEek azken orduan gehituta, irakaskuntza eleaniztunaren eta euskara ardatz egituratzailearen printzipioekin. Euskal Herria Bilduk ohartarazia zion EAJari hezkuntza ituna hausteko arriskua zegoela. Atzo ez zuen ezer esan nahi izan, baina goiz honetan Peio Otxandiano Euskal Herria Bilduko programa zuzendariak azalpen bateratua eskatu dien, PSE eta EAJari zuzenketaren inguruan kontraesanak daudela iritzita. Bidea ez dela PSEri markoa erostea. Bidea da PSEri esatea Katalunian ja egin duena dela bide zuzena. Herri honek eta hezkuntza komunitateak errespetu bat merezi duela. Gai izan daitezela mesedez, elkarrekin prentsaurrean agertu eta emendakin honen interpretazio bat eta bakarra emateko koherentea eta osoa. Donostiako epaitegiaren atariak LAB sindikatuaren protesta bat hartu da administrazioaren lanpostuek egonkortzeko prozesu biren euskara eskakizunen aurkako epaiketa hasi den egunean. Sindikatuak Aldundian duen arduradun Edurne Elizasok azaldu duenez, gaixoen zaintzailei dagozkien 78 lanpostu egonkortzeko prozesuak bertan bera uzteko helegiteak jarri ditu Comisiones Obrerasek eta erantzi du euskararen aurkako eraso horiek ikusirik LABek planto egin duela. Sindikatu hori ela zenbait langile eta Gipuzkoako Aldundia bera ari dira auzi judizial horretan parte hartzen, helegitea jarri duen sindikatuaz gain, alegia Comisiones Obreras gain. Gaur abiatu den epaiketa 20 zaintzaile lanpostu egonkortzeko prozesuari dagokio, beste prozesuaren epaiketa abenduan iritsiko da. Lanpostu finkoa lortzeko euskararen bigarren hizkuntza eskakizuna ezarri du Aldundiak eta Comisiones Obrerasek nahi du euskarari dagokion eskaera apaltzea. Aspaldi honetan hizkuntza eskakizunen lan prozesuen aurkako epaiak heltzen ari dira arlo judizialetik. Euskararen aurkako olatu judizialari erreparatu dio LABeko kideek aurre ikusteko gaur hasitako epaiketak zer nolako epaia izan dezakeen. Donostiako udalak zenbait lanpostu egonkortzeko prozesuen aurka ere jo dute eta oro har euskal administrazioaren prozesuetan ohiko bihurtzen ari dira euskara eskakizunen aurkako ekimen judizialak.
Gipuzkoatik Arabara erresidentzietako langileek bigarren greba eguna ospatzen ari dira. Gaur lan hitzarmen probintziala aldarrikatzen ari dira, beraien lan baldintzak Gipuzkoa eta Bizkaiko langileen baldintzekin parekatzeko. Entzu jarraian Jessica Pikatoste, LAB sindikatuko ordezkaria. 200 ordu gutxiago eskatzen ari gara, soldata igoera bat ere, eta, pixkat hartzen eredutzat Bizkaiako eta Gipuzkoako hitzarmenak. Badakigu, dago oso desberdintasun handia Araba eta Bizkaia eta Gipuzko artean, orduan, behintzat pixkat parekatzea. Lan gatazkekin jarraiki Arabatik mugitu gabe Gasteizko Michelin faktoriak 2000 gurpiltona ekoiztari utziko dio urte bukaerara arte. Eskarien berakada eta taldeak Gasteizko langileengan konfiantza galdu duela argudiatu du zuzendaritzak. LAB sindikatuak hala ere iragarpena langileengan presioa egiteko egin dela salatu du, izan ere hurrengo egunetan langileek lantegien arteko batzordetik atera edo bertan mantentzeko erabakia hartu behar izango dute Unai Arregi LABeko kidea. Arraroa ezen desaktibazioak, hilabetero egiten duelako, baizik eta desaktibazioen kopurua eta datak. Normalean bihazteko pearekin esaten digute, eta honetan beteko aurrera bizua eman zuen. Hainbeste desaktibazioak esan da enpresak baldintzatu nahi duela erreferendumaren emaitza uste dugu, beldurra sartzen langileon artean. Ordea ekonomiarekin lotuta ere, baina nazioartera begira Metak asmoa du Instagram eta Facebook ordainpeko egiteko Europako Batasunean informazio pertsonalean oinarritutako publizitatea ez jasotzaren truke 13 eurotik gora ordaintzera behartu nahi dituzte erabiltzaileak adi. Gurera bueltan, igandean urriaren 8arekin ospatuko da Nafarroa Oinez jaia etxarri arana zen, Otxeen lelopean eta Andra Mari ikastolak antolatuta goizunetan eman dituzte xehetasunak. Gozatzeko eguna izango da urriaren 8, bai egitarauarekin, bai paisaiarekin, eta ziur gaude eguraldionarekin ere bai. Aldarrikotzeko egun bat izango da, baita ere, Euskarari bultzada handia emateko eguna. Urte osoan, Euskararen erabilera sustatzen aritu da Andra Mari ikastola, han hemen zirikatzaile 11 jardueren bidez erabilera berpizteko. Eta igandean ere Nafarroa Oinez egunean, festan milaka lagun bilduta Euskararen erabileren sustatzaile izan nahi dugu. Eta goiz honetan jasotako ezlero gurekin bukatzeko abenduaren 6tik 10 Fantasia da lelopean egingo dute Durangoko azokaren 58. aldia. Hain justu kartelaren eta leloaren aurkezpen prentsaurrekoa egin dute gaur. Simon Agirre artistak sortu du aurtengo kartela fantasiaren gaia ardatz hartuta. Ideia nagusia mundu propio bat sortza izan dela azaldutu azokaren elementu propioak pertsonaia fantastikoekin uztartuz. Irudian fantasiazko eremu batean, hainbat pertsonaia fantastiko ageri dira kantuan, irakurtzen edota musika tresnak jotzen azokarik keinu eginez. Hala, Agirrek aitortu du ilusio handiz hartu zuela kartela diseinatzeko proposamena, 3 dimentsioko irudia osatu du errealitate birtualean landuta.
Laster iritsiko zaigu Durangoko azokaren berri gehiago, anartean baina eguneko argazkari helduko diogu, izan ere Bildarratzek esan du 2 urteren buruan garatuko dutela hezkuntzarako esparru eleaniztuna eta Euskal Herria Bilduk azalpen bateratua eskatu die PSE eta EAJari zuzenketaren inguruan kontraesanak daudela iritzita. Y desde luego, sobre todo, va a contribuir que no se instale en Euskadi un modelo lingüístico monolingüe. Lege honek edo guk aurkeztutako emendakinek jasotzen dutena da hizkuntz eredu hauek garatu eta eguneratzeko aukera. Gai izan daitezela mesedez, elkarrekin prentsaurrean agertu eta emendakin honen interpretazio bat eta bakarra emateko koherentea eta osoa. Lege honek buelta egin behar duela gobernura eta gobernuak berriratzi egin beharko lukeela. Guretzat nondik hartu ez dago. Urriaren erdialdira bozkatuko dira Eusko Legebiltzarraren osoko bilkuren osoko zuzenketak urtea amaitu aurretik legea onartuta geratu dadin Eusko Legebiltzarrean. Jakina denez, Euskal Eskola Publikoa Zaharro Plataforma ez dator bat Eusko Legebiltzarra tramitatzen ari den hezkuntza lege proiektuarekin, hala iritzi dio sistema duela, betikotzen duela eta ez duela eskola publikoa lehenesten. Plataforma maiz agertu da lege egitasmoaren aurka eta atzo jarrera bera berretsi zuen Legebiltzarraren parean egindako agerraldian. Lege proiektu honek publikoa erdigunean jartzen duela dioen arren, guztiz gezurra dela diogu guk, eskola publikoko eragile guztiak kontran gaude, legenoen kontran gaude. Esaten dugu ez dugula ekarpenik egiten, gauza da, ekarpenak egin ditugula, baina ez dituztela kontuan hartzen. Legea guztiz privatizatzailea izango da, sistema dual segregatzailea ez du inondik inora ekidingo, baizik eta indartu egingo du, eta gainera euskara ez du erdigunean jarriko inondik inora. Bestadetik Eusko Jaurlaritzak Zaldibarko zabortegiaren behin-behineko zigilatzelanak hasiko ditu. Iragan ekainean azpiegituraren egonkortasun ikerketak azeleratu du enpresak ez duela beste pausorik eman eta ondorio zabortegiaren oreka ez dagoela bermatuta. Gauzak hala, Jaurlaritzak bere gaina hartuko ditu egin beharreko mantenu lanak 2 fasetan, lehenbizi lurrak konpaktatuz eta ondoren lamina iragazgaitz bat jarriz. Egiaztatu da, zabortegiaren oinarrizko mantentze lanak eta zigilatze lanak ez egiteak, nolabait epe luzean haren egonkortasunaren gain eragina izan dezakeela. Titularrak ez dituenez bere lanak behar bezala betetzen, kontrol eta mantentze lanak ez dituenez egiten, jarraipen lanak arrisku egoera bat sor dezakeenez epe luzera, azterlanaren ondorioak, jaso dugun azterlanaren ondorioak ikusita, Jaurlaritzak ahalik eta lasterren modu subsidiaruan jardutea erabaki du. Ordea Euskal Herria Bilduren ustez Zaldibarko behin-behineko zigilatzea berandu iritsi da eta Jaurlaritzari egotzi dio 3 hilabete alferrik galdu izana. Koalizio Abertzaleak lanei ekiteko eskatu zion ekainean azterketa geoteknikoaren emaitzen berri izan bezain laster. Ezezko borobila jaso zuen koalizioak alarma sortza egotzi zieten eta orain 3 hilabete pasatu ostean Euskal Herria Bilduk proposatzen zuena egingo du Jaurlaritzak. Entzun jarraian Mikel Otero legebiltzarkidea. Guk esaten duguna da, hemen kontua zein da oposizioak ekimen politikoa ekartzen duenean, naiz eta arrazoizkoa izan atzera botatzea, eta gero azkenean handik hilabete gutxira guk esaten genuena egiten amaitzeko, ze hori da gertatu dena, azkenean egingo da, guk duela 3 hilabete proposatzen genuena, eta orduan ezezko borobila jaso zuena, eta ikusten dugu, gobernu hau berandu atzetik, modu traketxean ibili dela, eta bakarrik asmatzen dutela
gure ekimenei jarraitzen diotenean. Politikarloan Aitor Zelaia eta Galder Barbado gazteen kasuagatik abiarazitako dinamikari amaiera eman dio Ernaik Gasteizen egindako prentsaurreko baten bidez. Dinamika horren azken 4 urteetako ibilbidea baloratu dute eta euskal gazteriak kaleak hartzen jarrituko duela iragarri. Azaldu dute gazteak ez ezik herri oso bat zutitu eta mobilizatu dela Zelaia eta Barbado espetxeratzearen aurka eta borrokaren eta antolakuntzaren erregaia hain zuzen kolektiboa izan dela. Eta zer da Euskal Herria aurrera eramatea, ez bada, hurrengo hilabetetan ditugun erronkei heltzea baino. Euskal Herria aurrera eramatea, urriaren 13tik 15era utopiak lehertzea da. Azaroaren 30ean, greba orokor feministan lehen lerroa hartzea da. Gazteok, belaunaldi moduan mobilizatzea da Euskal Herria aurrera eramatea. Iraganean lotuta nahi gaituzte, baina gu aspaldi erabaki genuen etorkizuna irabaztera goazela. Aldiz Espainiako gobernu osaketari helduta, Espainiako gobernua osatzeko erregaren mandatua 4. aldiz jaso ondoren, Pedro Sánchez PSOEren hautagaiak gaur abiatu du alderdiekin bilera erronda bere inbestidurarako babes bila. Pedro Sánchez como candidato a la presidencia del gobierno. Que ha aceptado el encargo del jefe del Estado, de Su Majestad el Rey. Es la hora del compromiso con el país, es la hora de la generosidad para que podamos encontrar entre todos una forma de articular una mayoría parlamentaria que nos permita un gobierno, no para una investidura, sino para una legislatura. Quiero esto ser claro. Emaitza horiek aldaketa sozial sakonekin ekarri ditzazkegu. Bada inbestiduraren bueltako berri gehiagoren zain lan arlora salto, asteon Lantziegoko lan istripu bikoitza salatzeko elkarretaratzea egin dute sindikatuek goiz honetan Gasteizen, bertan izan da Hamaika Telebista. Gauzak horrela lan gatazketan murgilduz 6 hilabeteko negoziazioen etenaren ondoren Bizkaiko Ostalaritzako sindikatuak eta patronala astelehenean bilduko dira berriz. Sindikatuek eginiko deialdia da eta 2020az geroztik izoztuta dagoen lan hitzarmena berritza dute helburu. Langileen ordezkariek benetako mamia duten eskaintzak eskatu dituzte. Azken hartu emanean jarrerak oso urrun zeudelako patronalak 5% soldata eguneraketa eskaini zuen eta sindikatuek 12%koa eskatu atzeraturiko KPIen adinakoa hain zuzen. Sindikatuek argi dute hori dela gutxieneko eskakizuna. Akordiorik ezean beste 2 greba egun deituko dituzte urriaren 11an eta 12an. 12a jai eguna da Hego Euskal Herrian. Ordea Gasteizko Michelinek esan du konfiantza galdu duela bere langileengan erne. Gasteizko Michelin faktoriak hainbat lan-txanda desaktibatu ditu urte bukaerara arte eta 2000 gurpil tona ekoizteari utziko dio. Erabakiak lantegiak dituen 3500 langileetatik 1350 ingururi eragingo die.
Zuzendaritzaren arabera, eskaerien beherakadaren ondorioz hartutako erabakia da. Hainbat sindikatuen aburuz, langileengan presioa egiteko hartutako erabakia izan da. Izan ere, ostiral eta astelenean, erreferendum bat ospatuko da Gasteizko lantokian, langileek lantegien arteko batzordetik atera edo mantentzeko erabakia hartzeko. Arraroa esen desaktibazioak, hilabetero egiten duelako, baizik eta desaktibazioen kopurua eta datak. Normalean bihazteko pearekin esaten digute, eta honetan beteko aurre abizua eman zuen. Hainbeste desaktibazioak esan da enpresak baldintzatu nahi duela erreferendumaren emaitza uste dugu, beldurra sartzen langileon artean. Pasadeen ekainean Gasteizko Michelin faktoriako langileek hitzarmen duin baten aldeko mobilizazioak burutu zituzten. Zuzendaritzak eskainetako akordioari ezezkoa eman zioten, baina Michelinek estatuan dituen beste faktorietan hitzarmenaren aldeko erantzuna jaso zuenez, akordioa sinatu zen. Zuzendaritzak mobilizazio horien ondorioz enpresak Gasteizko faktoriarengan konfiantza galdu duela azaldu du. Enpresak Gasteizko langilearekin zeukan konfiantza galdu dela esan zigun. Eta laben iritziaz lan baldintza duinak defendatxagatik konfiantza galdu badugu, argi geratzen zaigu enpresaren helburua zein zen, lan balditzen prekarizazioa. Azkenean, grebeekin eskatu genuena ezen aparteko gauza, galdutatkoa berreskuratzea eta igoerak kapeiri lotzea. Gasteizko Michelin lantegiko langileek zentroarteko batzordetik atera edo bertan mantentzea erabaki behar dute orain. Ostiralean eta astelenean izango dute bozkatzeko aukera, txanda aldaketen orduetan. Eta aipatu dugu lerroburuetan ere bigarren greba eguna dute gaurkoa Arabako erresidentzietako beharginek. Arabako erresidentzia pribatu eta etxebizitza komunitarioetako langileek Gasteizko kaleak hartu dituzte berriz ere beraien bigarren greba egunean. Azken 4 urteetan 26 lanuzte egin dituzte osotara. Gutxieneko zerbitzuek jarraipena baldintzatu badute ere, LAB eta ELA sindikatuek pozik agertu dira langileen erantzunarekin. Jarraipena atzo esan genuen bezala, oso limitatua dago zerbitzu minimoetara, oso zerbitzu minimo abusiboak dauzkagu, 170-koak, hori limitatu egiten gaitu asko, jendea kalera ateratzeko, eta guk bi sindikatu oso pozik gaude jarraipenarekin. Hitzarmen probintzial propioa aldarrikatzen ari dira, lan baldintza duinak bermatuko dituen akordioa. 200 ordu gutxiago eskatzen ari gara, soldata igoera bat ere, eta pixkat hartzen eredutzat Bizkaiako eta Gipuzkoako hitzarmenak. Badakigu dago oso desberdintasun handia Araba eta Bizkaia eta Gipuzko artean, orduan behintzat pixkat parekatzea. Erakunde publikoen inplikazioa eskatu eta patronalek pasaden martxoan negoziazio maila blokeatu zutela salatu dute. Erresidentzietako langileek kalera aterako dira berriz ere azaroan eta abenduan. Hilabete bakoitzerako 3 greba egun deitu dituzte. ArcelorMittalek aldi baterako enplegu erregulazioak kateatzen jarraitzen du apirilean 6 hilabetez bere 7.000 langileren lanaldia laburtzeko erregulazio bat adostu zuen Comisiones Obreras UGT eta LSB usorekin eta orain sindikatu horiekin beraiekin hitzartu du erregulazioak urtea amaitu arte irautean. Altzairuaren multinazionalak 10 bat lantegi ditu Euskal Herrian eta horietako 4 eragingo die aldi baterako enplegu erregulazioak. Erregulazioan dauden langileek soldataren 190 jasoko duten eta aparteko ordainketen eta oporren 100%. Elak salatu du espedienteen erabilera egiturazko bihurtu dela altzairugintza enpresan 14 urte baitira lege tresna hori praktikan etengabe aplikatzen dela sindikatu horrek erregulazioa arrazoitzeko informazioa eskatu dio enpresari erregulazioaren negoziazio prozesua baina beste behin ere ez du jaso. Eta Arabatik Lapurtira, ikasle elbarrien laguntzaileek greba egin dute Baionan. Cette revalorisation, tu n'en es pas une évidemment, puisque c'est encore une magouille du gouvernement.
Ciudadanos. Bada lan gatazken bueltakoekin iritsi zaigun albistegiaren bukaera. Eguneko berriak hala gaurkoan Raul Urquiza ailaketeko kidea izan da gurean gaur magazineko elkarrizketatu nagusia eta egin dugun elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian drogen inguruko prebentzioa hizpide azaldu. Terdiak dira eta eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea heldu da. Eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Raul Urquiza, ailaket elkarteko kidea. Kaixo Raul, eta ongi etorri. Eguerdion, eskerrik asko. Bueno, 21 urte daramatza ailaketek drogen inguruko prebentzio lanak egiten, arriskuez, baina baita ere gozamenaz informatzen, eta herriz-herri eta festaz festa aritzen zarete, kalean zein txosna giroan, drogen inguruko prebentzio lan horiek egiten. Izan ere, informazioa edukitzea ezinbestekoa da. Bai, guk azkenean hori elkartea sortu zen duela 21 urte jo, osea, padara maguia ibilbide luzetxo bat, eta asmo horrekin jaio zen, azkenean nolabait drogak bai legalak, baina batez ere ilegalen kasuan informazio ezagatik eta nolabait zulo hori kubritzeko asmoz, azkenean drogekiko bizikidetza horre onda beti, ez dugu uste drogak desagertuko direnik debekuagatik edo beste norbaitek esaten dizulako ez duzula kontsumitu behar, eta azkenean hortan oinarritzen da gure lana, informazioa ematea eta gero kontsumitzeko pauta batzuk ere eman, nolabait gozamenak, azkenean drogak zergatik hartzen dira, azkenean gozamen bat ematen digulako edo dalako gatik, eta arriskuen inguruko informazio eta pautak ematea, gero erabiltzaileak edo bakoitzak hartu ditzan hartu beharreko erabakiak. Festetan zabiltzate, badakigu hemen Euskal Herrian urte osoan zehar dela festak, baina batez ere udan, eta uda bukatu den honetan, ez dakit dituzuen uztaila eta gustuko datuak eta ea nola joan den uda. Bai, gehienetan udak bastante antzekoak izaten dira, momentuz, ez dakit, abuztuko daturik ez daukagu, uztailekorik bai, orduan, baina oso datu ez dakit nola esan, ez dira oso zanguratsuak, azkenean guk adibidez uztailean jaso genituen 220 lagin, egon ginen festa guztietan, eta barruan, analizigunean esan nahi dut, porque gure lana herrietara joaten garenean testing programarekin tokia bi zatitan banatzen da, alde batetik daukagu karpa, eta hori erabiltzaileak topatu ditzake folletoak, panfletoak eta dena delakoak informazioarekin, eta baita gero era segurago batean kontsumitzeko beste hainbat gauza, adibidez, turulo personalizatuak, postitak moduko zehozer sudurretik hartzen denean bakoitza bere erabiltzeko eta horrela, eta bestelako gauza batzuk, eta gero barruan horre egiten dira analisiak. Analisian adibidez jaso 276 pertsona hartatu genituen, eta karpan, ez daukat datu hori justo, baina barruan 250 inguru pertsona inguru hurbildu baziren, esan dezakegu igual 1000 pertsona edo hartatu ditugula esku hartze guztietan. Karpara hurbiltzen diren guztiak kontuan hartuta, esan nahi dut. 1000 pertsona orduan gutxi gora bera guztira hartatu dituzuenak, eta ez dakit daukazuen datu hau zein den gehien kontsumitzen den substantzia edo? Karo, gurean, guk esan dezakeguna da, guk gehien analizatu ditugunak, eta guk analizatzen ditugunak dira nolabait, sustantzia gehienak analizatu ditzakegun, baina jendea etortzen da ohikoenak diren drogekin, hau da, batez ere marihuana eta hatxixa, hau da, kanabikoak, horiek urtero izaten dira gehien ikusten ditugunak, eta gero horretaz aparte, nolabait gure herriko jaietan
gehien hartzen direnak izan daitezkela anfetamina, MDMA eta kokaina. Ez orden horretan, ordena pixkat aldatu daiteke, de hecho hemen daukate adibidez aurten oso antzekoak dira uztailean, koka eta anfeta jasotako laginak oso antzekoak dira, 40 bat, bakoitzarenak, eta MDMA pixkat gutxiago. Poperra egia da, gazteen artean ezaguna bihurtu dela, batez ere parrandan, esan dezakegu poperra modan dagoela egun? Ez dakit, egia da, gehiago ikusten dela, guk adibidez poperra da analizatzen ez dugun drogetako bat da, orduan guk ez dugu ikusten gure testin zerbitzuan ea zenbat kontsumitzen den. Baina egia da, kanpoan, karpan, hor baditugula panfleto desberdinak bakoitza droga baten ingurukoa, eta egia da poperraren panfletoa aurten asko hartu dela. Eta horrek, nik uste dut hori esanguratsua izan daitekela, ez? Eta gero guk esan dezakegu baita, guk nolabait, nila ez naiz horren beste ateratzen, baina parrandan ikusten dugunean, bai esan daitekela poperra gehiago hartzen dela duela 5-8 urte baino. Hala ere, poperra aspaldi gurean dagoela, baina badirudi, zabaldu dela gehiago azken aldian. Eta badago bestelako drogen bat, orain zabaltzen hasi dena, adibidez horien artean, badaukagu, gero eta gehiago entzuten dugu tusia, hau da kokaina arrosaz? Bai. Tusia edo kokaina arrosa, oraindik guk behintzat ez dugu horren beste ikusi, bai estatu mailan gure energi kontroleko lagunek esango nuke, bai topatu dutela horrelakoren bat, baina hemen argitu behar dugu, tusia edo 2CB gaztelaniaz esaten dena gauza bat dela, eta gero hainbatetan jendeak tusia edo kokaina arrosa esaten duenean gauza desberdinak direla. 2CB edo tusia edo benetako tusia, tusia azkenean da, BCP, barkatu. Eta azkenean hori bada fenetilenamina bat, hau da, eta bada nolabait, honek baditu nolabait bada estimulante bat, pizgarri bat, eta baina eragin psikodeliko batzuk ere baditu. Eta gero, tusia edo kokaina arrosa deitzen zaion hori bada nahasketa bat, eta gainera oso bastante nahasketa arriskutsua izan alda, droga desberdinak topatu dira bertan eta kantitate desberdinetan. Normalean izaten da kokaina, anfetamina edo metanfetamina eta ketaminaren arteko nahasketa bat, baina hori gehien bat ikusten dugu edo ikusten ari gara zabaltzen ari dela, adibidez Mexiko, Kolonbian, bai Zentroamerika, bai Hego Amerikako estatu batzuetan. Hemen, Estatu Espainiarrean, oraindik ez dugu, Euskal Herrian behintzat ez dugu horrelakorik ikusi. Esan nahi dut, kokaina arrosa hori deitzen zaion horri. Asko dira gurean dauden drogateketa, baina noiz izendatzen da droga? Mendekotasuna sortzen duenean edo ondorioak dituenean sustantzia horrek? Hori, hildaketen oinarri moduan egiten duguna da, OMS-ek ematen duen definizioa edo nolabait. Asko labur bilduz, da zure gorputzean sartzen duzun zeozer izan behar da, era desberdinetan, izan alda bide entrenasala, izan alda ahozko bidea edo intravenosoa. Orduan, kanpotik edo zure gorputzean ez dagoen zeozer da, zuk hartzen duzuna, eta honek eraginak izaten ditu nerviosistema zentralean. Hori da guk droga bezala ikusten duguna. Gero, sustantzia horiek sortu dezakete batetik menpekotasuna eta bestetik tolerantzia. Eta honetan kontuan hartu behar dugu droga bakoitzak bai tolerantzia eta bai dependentzia sortzeko ahalmena, eta gero pertsona bakoitzak horretara izan dezaken tendentzia edo joera. Gainera, hilaketen asmoa, zuen asmoa ez da drogak hartzen dituztenak epaitzea, baizik eta arrisku ez kontziente izatea, eta arriskuak nola prebenitu daitezkeen jakitea. Bai, azkenean lehen esaten duena, drogak hor daude, jendeak drogak hartzen ditu, eta orduan
guk ez dugu zertan aipaitu behar norbaitek droga bat hartzen baldin badu, baizik eta ematen duguna da informazioa eta gero pauta batzuk, bat, arriskuak ahalik eta gehien murrizteko, eta gero bilatzen duzun, hau da, gozamen hori ahalik eta nolabait indartzeko kakotxen artean. Gainera zuek ailaketen ez duzu drogak bi mailetan edo zailkatzen, ez da? Oda, droga legal horiek edo ilegalak direnak? Ez, azkenean drogak dira, eta referentzia moduan hartzen dugun, lehen esan dudan definizioa, OMSek emandakoa, eta horretan guk ez dugu desberdintzen. Hor dagoen nolabait aldi bakarra, alde gehiago dago, baina batzuk lortzeko asko zerrezagoa dela. Esan nahi dut, legalak bai tabernetan, bai estankoetan eta gainontzeko tokietan eros daitezke, eta besteak ez. Eta gero, droga legalek badute nolabait osasun kontrol bat, ez? Esan nahi dut, zuk denbora guztian jakin dezakezu, zer dagoen zuk erosi duzun horretan. Hori ez da gertatzen ilegalekin, eta horregatik batez ere testing zerbitzuan, oinarritzen gara, zentratzen gara analizatzeko orduan droga ilegaletan, ez? Hala ere, behin baino gehiagotan, arrabotza eman du informazio hori zuek zabaltzea, batzuek uste baitute drogen kontsumoa edo sustatzen duzuela informazioa ematen duzuenean. Bai, hori da batzuetan jaso izan dugun, eta entzuten den feedback bat, guk ez dugu uste horrelakorik egiten dugunik, informazioa, norbaitek esaten baldin badu, informazioa ematea zeo zerren gainean, hori zabaltzea dela edo hori promozionatzea dela, bakoitza begira esan, bere barrukoa edo ez dakit nola esan. Gainera, adibidez eta segun ze esparrutan gauden, edo gehienetan, badago premisa bat guk oso argi daukaguna eta hori ere zabaltzen duguna. Eta da, arriskuak murrizteko erarik eraginkorrena da ez hartzea. Hori ere badago gure zeran, orduan, momentu horretatik ez dut uste drogen erabilpena zabaltzen dugunik. Zuek festetan jartzen zarete, leku finko bat jartzen duzuela aipatu duzu lehen, baina horrez gain, kaleko edanen daudenekin ere aritzen zarete, kontzientziazio lan hori egiten. Bai, testing zerbitzuaz edo testing programaz gain, badugu beste programa bat hainbat herritan aurrera eramaten duguna, eta guk botiltzar deitzen diogu. Eta programa honen helburua nolabait bada, batez ere jende gazteagoa, hau da, inkluso adingabekoak, kontzientzitatu nolabait alkoholaren arriskuez, eta gero ematen ditugu, testinean egiten dugun bezala, ematen ditugu pauta batzuk, resaka alik eta txikiena izan dadin, edo bestela baita indartzen ditugu, saiatzen gara asko indartzen alkohola hartu nahi ez duenaren erabakia, hau da, beti indartzen dugu alde hori, ez? Azkenean, zuk ez baduzu hartu nahi, ez hartu eta ez utzi, taldearen presioak zure gainean eragina izan dezan. Zen ere, gainera gurean, Euskal Herrian edatearen kultura hori guztiz erruta dago, ez da? Edan eta jan. Orduan, ez dakit, alkolarekin ere lanketa hori egiten duzu, azkenean alkola bada droga bat. Noski, eta bada, bat, gehien kontsumitzen den droga, hori oso argi dago, eta estatuko, Espainiako estatuak ateratzen dituen datuetan oinarritzen baldin bagara, eta Eusko Jaurlaritzak ateratzen dituen oinarritzen baldin bagara, bada gehien hartzen den droga. Eta oso zabalduta dago zera gure kulturan eta gure inguruan. Euskal Herrian nik esango nuke egiten ditugun bilera gehienak egiten direla edo ardo, edo garagardo, edo beste zeo zerren inguruan, eta Kanariarekin eta horrela.
Eta oso garrantzitsua ikusten dugu horren inguruan baita, batez ere gazteekin solastea, eta eman pauta batzuk, arriskuak ez dira murriztu alizateko, eta gero, ze gainera azkenean ematen diren pauta horiek, gero, balio dezakete baita, nik esango nuke, talde presioaren zure bizitzaren edozein esparrurako balio dezakela, ez? Eietan gune finko bat jartzen duzue, ez dakit batetik zer nolako jendea hurbiltzen zaizuen zuen gana, eta gero bestetik zein den harremana, ez da? Ze agian gauak aurrera egin ala harreman hori alda daiteke. Bai, guk azkenean hori joaten gara herri batera, eta azkenean nolabait gu udalekin jartzen gara harremanetan, eta udalak erabakitzen du beraiek zein ikusten duten egunika proposena ara joateko. Egia da, hainbat tokietan, adibidez, alde handia egoten da, herrietako kuadrilen eguna, edo eguna handia izaten denean, jendea ja, eguerditik daramala, parrandan eta edaten eta horrela, eta, karo, normala den bezala, gure lan hasten da nolabait gehienetan, 12 edolako zoz, eta 2 arte egoten gara, edo 11 ordubiak, olako ordutegi batean. Eta egia da, jendea dagoenean, tipo bazkaritik, edo, nabaritzen da, ordu horietan, jendea pixka dauela, más de aquella manera, eta orduan, guretzako kasu horietan, arazorik edo zailtasun handiena da, mesua helaraztea, ez? Esan nahi dut, erabiltzailea jasotzea, mesu hori, olako goeretan igual ez dugu horren beste lortzen, baina, beti egoten dira materialak, behitu sartu hau poltsikoetan, eta bihar irakurri, edo alduzunean, eta bar. Baina hori izaten da, zera bakarra, zailtasun bakarra. Igual, ikusten duzu, jendea ez dauela, jendearen atentzio maila ez dela oso handia, eta, venga da, jarraituta eta bihar irakurri edo bihar begiratu edo dena delakoa. Jaien testina aipatu dugu, baina horrez gain ailaketen ere, hezkuntza zentroetan formakuntzak egiten dituzue. Bai, batez ere, esango nuke gazteen adine, nik uste dut izaten direla gehienetan, esaten dira gehienetan, DBH-ko 4. mailakoak, eta zentretara joaten gara, eta hor, 3 saioen bitartez, ematen dugu beraien beharren arabera baita, ematen ditugu pautak, horretarako, ez? Nolabait, sexuaren inguruan hitz egiten zaien bezala, hau da, azkenean bere zure bizitzan, duzu hori eta kudeatu beharko duzu, drogekin gauza bera gertatzen da, ez? Esan nahi dut orain, igual oso harreman gutxi edo izan duzue drogekiko, baina edukiko duzue, orduan hobe da, beti aurretik zeozer jakitea, ez? Hasieran aipatu dugu, Ailaket duela 21 urte sortu zela, bi hamarkadetan gizartea asko aldatu da, eta imaginatzen dut zuek ere horren kontziente izan zaretela. Bai, ez dakit, zentzu batean aldatu dela asko, bestetan, igual ez horren beste esan nahi dut, gure esku hartzeak ez dira, evidentemente, orain, adibidez, duela 20 urte, ezin genituen erabiltzaileak SMS baten bitartez edo WhatsApp baten bitartez beraien emaitza jasotzeko, ez? Horre egiten dugun probetako baterako itxaron behar dugu gure lan amaitu arte, hor proba egiten dugu eta gero abitzatzen diogu erabiltzaileei. Ikokoratzen du duela urte batzuk esan behar geniela erabiltzaileei, pasatu 3 eta 4 den eta esango dizugu zein den emaitza edo dena delako, ez? Zentzu horretan, gero, guretzako baita 20 urteko ibilbidea izaten, baita analizatzeko zerak askoz hobeak dira orain, duela 20 urte baino, eta gero daukagun informazioa ere askoz, nik uste dut askoz
hobea dela, edo zehatzagoa dela, eta duela 20 urte, igual topatu genitzaken panfletoa, igual baziren ohikoenak, ez? Espiza edo anfetamina, kokaina, MDMA, hatxixa eta marihuana, eta gaur egun nik uste baditugula, karpan topatu ditzakezu esango nuke, 14 folieto direla, 14 sustantzia desberdinen inguruan. Informazio orduan zehatzagoa da orain, eta esan genezake jendea kontzienteagoa dela egun? Ez dakit, oso galdera zaila iruditu zait, nik uste dut gauza batzuk jendeak badakiela, ez dakit nola esan. Adibidez, nik gogoratzen duz, nik da, ni egon nintzen ailaketeko hasierako urteetan kolaboratzaile moduan, eta adibidez hor, adibide bat jarriko dut, adibide tonto bat, baina garai hartan hainbat jendek etzekien MDMA eta piruletan topatzen zenuena gauza bera zela. Hau da, igual hori testinera etortzen zan baten bat, ez niri pirula gustatzen zait, MDMA zait gustatzen, eta hainbatetan errepikatu behar genuen gauza bera kontsumitzen ari zirela, pia kontsumitzen baldin bazituen, ez, erabiltzaile horrek. Eta adibidez gaur egun galdera hori ez da ematen, jende guztiak badaki, gauza bera dela, eta abar, eta abar. Baina igual, ez dakit, nik horrelako eredutxoak olan bai, baina orokorrean ez dakit horren beste aldatu den jendearen, jende askok ezagutzen gaitu, eta gero baita argi dago, gero eta informazioak gehiago daukazula eskura, ez? Osea, badaudegu Europan zehar eta estatu mailan ere gu bezalako hainbat erakunde eta informazio hori askoz errazago lortu daiteke orain baino lehen. Informazio gehiago zehatzagoa, baina oraindik tabuak badaude eta horiek apurtzea ere garrantzitsua da. Bai, gure filosofiaren barruan bai apurtu behar direla, adibidez, tabu lehen hitz egin dugu horietako tabu bati buruz, ez? Tabu bati buruz. Eta bada informazio emateak drogen zabalpena edo drogen kontsumoaren ez dakit promozionatzea dela. Hori da tabuetako bat, eta bai, tabuak apurtu egin behar dira. Eta hor bai ikusten dudala, nik ikusten ditut gaur egungo gazteak, edo gaur egungo gazteek badutela ahalmen handiagoa beraien familiekin hitz egiteko honetaz. Eta nik uste dut oso garrantzitsua dela, esan nahi dut, igual batzuetan testinera etortzen zaizkizun gazteek bere gurasoekin hitz egin dute, edo hitz egiten dute honetaz, eta hori nik uste dut hori badala bastante garrantzitsua, ez? Hala ere, oraindik ez dakit, jendeagian lotsatu egiten da, eta askotan ez da zuengana gerturatzen testin horiek egiteko, lotsagatik tarteko. Bai, eta hor badago baita, ez dakit nola esan, badago beste zailtasun bat, eta lotsa horrekin egongo dira hainbat erabiltzaile lotsatu egiten diren edo zein arrazorengatik ausartzen ez diren hurbiltzera, eta hor badugu zera bat batez neskekin. Esan nahi dute, askotan ikusten da, igual karpara hurbiltzen dira hainbat neska, baino gero barrura drogak analizatzera gehienak mutilak izaten dira, ez? Eta ez dugu uste, ez daukagu datu zehatzik, baina ez dugu uste droga kontsumitzen duten neska eta mutilen kopurua horren desberdina denik, ez? Orduan, eta lanketa hori egunero egiten ari gara, eta bai karpan, bai barruan, atentzio berezia holan jarri nahi izaten diegu etortzen diren neskei, batez ere horrengatik, ez lotsatu, ez hartu horrera, estigma hori kendu ahal izateko, ze gauza gehienetan bezala, drogatzen den edo drogak hartzen dituen neska batek,
mutil batek baino estigma handiagoak izaten ditu, hori, esparru guztietan gertatzen da, ez? Baina drogekin baita, eta nolabait horrekin saiatzen gara, nolabait hori apurtzen. Estigmak aipatu dituzu, eta lehena esan duzu, uztailean 273 pertsona hartatu zenituztela testinean, droga gehienak izan ziren marihuana eta kanabisa, eta kokaren alorrean ez dira hainbeste. Estigma ezberdina dago droga ilegal eta legalen artean? Bai, noski, azkenean horregatik batzu dira legalak eta batzu dira ilegalak, ez? Beste gauza bada estigma nondik datorren, edo jendearen gandik, edo beste nonbaiten gandik, ez? Baina bai, estigma handiagoa dago droga ilegalekin. Egia da, eta nik uste dut, batez ere, arlo medikoan asko ikertzen ari delako, eta ikusten ari direlako, edo frogatzen, edo zabaltzen ari direlako, marihuanak dituen eragin positiboak, hainbat esparrutan ez, eta nik uste dut, marihuanarekin pixkanaka estigma hori, edo ez dela horren handia, edo txikiagoa dela, edo lortzen ari dela estigma hori apurtzea, baina nik uste dut batez ere horregatik dela. Ikusten delako marihuanak badituela hainbat alderdiona osasunarentzako kasu konkretu batzuetan. Eta, zuen postuetara gerturatzen dira hainbat, festa giroan batez ere, lehen aipatu duzu, adibidez, 14 papertxo aurki daitezkela sustantzia ezberdinen inguruan, testinak egiten dituzuela, zehazki zer topa daiteke bertan? Karpan eta bai, hori aipatzen nuen bezala, zu gurera etortzen baldin bazara, karpa batean sartuko zara eta hor mahai handi bat topatuko duzu, eta gero 3-4 pertsona hilaketeko zera batekin, ez? Jakiteko zeintzu diren horko langileak eta bar. Orduan, mahaian hori 14 panfleto horiek topatu ditzakezu, bai gaztelaniaz, baita euskeraz, gero informazioa ematen duten beste komiki batzuk ere badaude, komiki hauek badituzte ja urte batzuk, eta gian pentsatzen hasi behar gara pixka berriztu behar ditugula, baina nahiko gauza polita esan zen, badira duela 10-12 urte Gazteizko Temeoko jendearekin egindako kolaborazio bat. Orduan egin zituzten Temeoko jendeak, Trialgo edo Abarrotzek edo, Temeoko zera, marrazkilariek hainbat komik egin zituzten, eta orduan, informazio ematen dute, baina era, ez dakit, informalagoa batean, ez? Eta divertigarriagoa, eta bar. Gero baita beste panfleto batzuk orokorragoak izan daitezkenak, ez? Adibidez, badugu arriskuen murrizketen inguruko panfleto zehatz bat, eta hor hainbat alderdi jorratzen dira, eta hau eta hepatitisaren inguruko panfleto bat ere badugu, egin genituen bere momentuan iparraldeko bizi elkartearekin batera, ez? Hor badugu baita harremana beraiekin, azkenean, iparralde, goalde, harremana egon behar da, eta harreman hori, harreman honek baditu ja urte batzuk, duela 15 urte ikustu ja kolaboratzen genuela biziarekin. Eta gero, emakumeen inguruko beste material zehatz bat, eta emakumeak eta drogak ditzen dena, eta gero, eramateko gauzak, hau da, arriskuak murrizteko hainbat material, adibidez, sueroa aukitzen dugu, jendeak sudurretik hartzen baldin badu, marrak hartuta gero, sudurra garbitzeko, hor zuloak eta bestelakoak ez egoteko. Edo bestela hori, kapsula batzuk ere ematen ditugu, farmaziako kapsula batzuk, jendeak MDMA hartzen baldin badu, etxean prestatu ahal izateko, hartzen dituzu kapsulak, eta zuk sartzen duzu hor, nahi duzun MDMA kantitatea, pixkat hobeto neurtzeko eta hobeto dosifikatzeko gauean zehar, ez? Ez dakit, eta horrelako material asko, kondoiak, bai kanpoko kondoiak, bai barneko kondoiak, lubrikanteak, beti kondoiak beti ematen ditugu lubrikanteekin, azkenean
hori, bai edaten dugunean, bai drogak hartzen direnean, azkenean gorputza lehortu egiten da, eta gure gomendatzen dugu, beti lubrikante izatea. Eta horrelako hainbat material. Eta hau karpan topatu dezakezu. Gero barrura saltzen baldin bazara, furgonetan badugu bi testingune, edo nolabait esateko, batean egiten ditugu batez ere marihuana eta hatxixaren inguruko analisiak, eta gero bestean beste prozesu batzuk behar dituzten sustantziak analizatzen ditugu, hor reaktibo kimikoekin eta bar. Eta bukatzeko, Raúl, testina ez gain, zare sozial eta bertan zaudete, prebentzio lan horiek egiten, ia astebururo herri batean zaudete, nola jakin dezakegu asteburu honetan zein herritan egongo zaren, eta asteburu honetan zehazki zein herritan egongo zarete. Beti, azkenean beti iragartzen dugu, batez ere sareetan, non egongo garen asteburu bakoitzean, hemendik gutxira, eta esperu datorren egunetan izatea ikusi ahal izango da gure webgune guapo berrian, ze badaramatzagu hilabete bat zuelan webgunerik gabe, eta berrizten egon gara, eta nik hemendik gutxira ikusi ahal izango dira hor eskuartzeak, eta gainontzeko gauzak. Eta asteburu honetan zehazki izango gara Arrasateko Maritxu jaietan, behitu da, gainera ordutoki berezti batean, aipatzen genuen, ez? Jendea eguerditi dauenean, kasu honetan, ostirar honetan, Maritxuka join egongo gara, 10:00-tik 2:00 arte. Eta gero botiltzar bat izango da Zaldibin, larun batean, eta Atarrabian egongo gara baita larun batean. Atarrabian puntu informatibo batekin. Puntu informatiboa da, lehen aipatu dudan karparen kontua, karpa, esan dezagun, furgonetarik gabe. Hau da, bakarrik informazioa eta horrela. Ez, gerraitu nahi bali badozu, Ez, listo. Eskerrik asko, Raúl Urkiza, aileteko kidea gurekin izatagatik, eta, zorionek egiten duzuen lanagatik. Eskerrik asko zuei. Eta honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara, hauek izan dira, gurean gaur jasotakoak edonola ere badakizue guztiak. Eta gehiago, nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Nik mugikorrik inoiz ez, tolestu daitekenik. Inoiz ez, smartphone berririk berritzeatik soilik. Orain, Euskaltelen bezero izateagatik estrenatu Samsung 5G tolesgarri hau. Eta gero estrenatu mugikorra 2 urtean behin. Euskaltel, zer nahi duzu bihar?